Kaixo, ni Leire naiz eta Alzoaran dendatako nagusie naiz. Hartuko dut parte Euskaraldian Euskara bultzatzeko. Denda iruditzen zait leku egokia dela euskara bultzatzeko eta behan erabilera lantzeko. Nik egunero erabiltzen dut euskara, lanean, familiarekin, lagunekin, egunerokotasunean. Nik ez dut erabiltzen, behin ez dalako nire inguruan eman ikaritzeitea, orduan ez daukut ohituraik ikasitzeiteko. Ni aho bizi.